Nik uste dut hizkuntza baten normalizazioa eta orain arte ezagutu ditugun parametroak eta orain arte ezagutu ditugun parametroak izan dira nolabait estatu bat, ez hainbeste nazio bat, baina estatu bat hizkuntza bat. Eta hizkuntza hori edo hegemonikoak direnak, ez? Hor, Irlanda daukagu, ez da? Nola, estatu bat badun eta hizkuntza badu, hizkuntza hori inglesa da. Bai, ez da gaelikoa. Orduan, bueno, bai, Irlandarrek estatu bat irabazi zuten, baina nazio bat galdu zuten, ez? Estatuak ez du bermatzen, gure kasuan euskera, hizkuntza normalizatu, hizkuntza nazional, hizkuntza ze izango danik. Baina alabiarrez, normalizazioan aurrera egin ahala, eta hori da funtsezkoa, normalizazioan aurrera egin ahala gizartean, erakundeetan, eta ze guztietan, estatu baten beharra ezinbestekoa izango da. Baldin eta orain arte ezagutu dugun estatu egitura honekin. Orain asko dira, edo gehiago izan dira. Esaten dira, baina estatuak elementu zarkituak dira, eta hori gaur egun ja, en fin, komunidadeak eratzen dira, en fin, mugatatik kanpo, eta hizkuntza, eta ez da izera. Bai, egia da, baina, bueno, inork ez du asmatu formula bat estatua ordezkatzeko, eta estatua dutenak, en fin, oso gustoa daukate, daude, estatua daukatelako, nahiz eta gero eta, berba, eskumen gutxiago izan, o dana dala, ez. Baina egitura administratibo politiko bat, non hizkuntza bat izango da nazionala, nire uste beharrezko dela. Oain, hori da jomuga bat, baina bidean egingo dena da garrantzitsua. Kontua ez da, ez estatua lortuko dugu, utzi lehenengo estatua lortuko dugu, eta gero lortuko ditugu beste errebindikazio guztiak, ez da, uste, aurreko errebindikazio guztiak aurretik dihoazela. Feminismoa bestea, sozialismoa, bueno, ezkerreko persona izan nahi nahi, ezkerreko zeak, justizia soziala, euskeraren. Nik uste hizkuntzaren ez dela bat gehiago. Hizkuntza dela horiek guztiak, nolabait, ezaugarritzen dituena. Orduan, eta Jose Azurmendiren idea da, nola ez, baina Jose Azurmendik esaten duen, azkenengo jakinen esaten du ez. Hizkuntza, euskal nazio gintzan da elementu primordiala. Ze gainontzezko borroka guztiak, edo emanzipazio borroka guztiak nazio gintza horretan, euskeraz egin behar dira.